Bueno, aukeratu dugun tokia da Baztanen kostaldera ematen duen lurreremu bat, lurreremu komunala da Baztanen, lur osoain uneko 80tik goiti komunala da eta bueno, guk batzar nagusiari, Baztango batzar nagusiari udaletxeari eskatu udalari eskatu diogu toki beresi batean egitea eta bueno, ja baimen emandaku eta nolabait ere lur horretan, komunala den horretan, orain berriki matarrasa bat egin da, moztu direan ziren arbolak, eta badago behar bat bost urte baino lehenago, inber da, birlandatu. Orden guk lekuko jartzen dugu eta proposatu duguna udalai, batzar nagusiari, da, geronek arduratuko garela gure landaketakin, hoi, nolapait ere, zera, birlandatzen, eta gero, behin, eta birlandatu, Baztan guztierako utziko dugu, eta elkarte guztierako, eta inguru guztierako.